Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Kaixo guztioi eta ongi etorri gakoak saiora. Gaurkoan migrazioaren aferari helduko diogu, batez ere urtero milaka dira Euskal Herrira iristen direnak, batzuk hemen geratzeko asmoarekin eta besteak Europarako bidea jarraitzeko asmoarekin. Euren egoerari erreparatzen saiatuko gara gaurko saio honetan, beste hainbat gairekin. Esan bezala, migrazioari erreparatuko diogu eta lehenik eta behin Euskal Herritik igarotzen direnei begira jarreko gara. Izan ere, urtero milaka izaten dira gure herria ere banatzen duen Bidasoako muga hori zeharkatzen dutenak. Urtea hasi denetik 4.100 pertsonak igaro dute Bidasoako muga hori. Iaz urte osoan igaro zutenek bezain beste dagoeneko. Irungo Harrera Sareak behin eta berriz salatu izan du, erakunde publikoek ez dutela behar beste egiten euren egoerari irtenbide bat ematen saiatzeko. Eta horri buruz hitz egiteko gurekin dugu Gari Garaialde, Irungo Harrera Sareko kidea. Arratsalde on, Gari. Irun eta Hendaiaren arteko muga horretan azken urteotan etengabea izan da migratzaile eta errefuxiatuen presentzia. Iparralderako bide luze bateko etapa batean, iristen diren gehienek bidea jarraitu egin nahi izaten dute gainera, ben Iruneraino iristen diren horiek bintzapai? Bai, hala da, normalian Iruneraino iristen direnak dire, muga pasatzeko asmotan edo dabiltzanak. Beste gehienak normalian estatuan beste herri batzuan, beste hiri batzuan geratzen dire, bada Irunera iritsi eta Estatu Espainiarrian geratzea erabakitzen duenik, baina esan duzun bezala gehienak 199 pasatxo, da muga pasatu eta frantses estatura edo hortik ere iparraldera okupatu basmotan. Oantxe esan duzu agian gakoa ez, behin Iruneraino iritsi ondoren erabakitzen dutela Estatu Espainiarren geratzea, beraz, zailtasunaren aurren hartutako erabaki badela ez hasierako asmoa? Denetik dago, badago jendia, ikusten dugu azkenean ere badagola jendia, ez dakit inertzia batek edo eramaten dituna eta ez dutena planteatzen, norbaitek galtzen arte igual ez dutela planteatzen geratu ez geratu eta harritzen gaituna da hori, Estatu Espainiarrean leku diferentean pasa eta Irunera iritsi eta besterik gabe, Estatu Espainiarra hobeto izan daitekela pentsatuta, bertan geratzea erabakitzen dutena. Gero badaude estatu, Estatu frantsesera pasa handik itzuli egin dituztenak, eta orduan erabakitzen dutenak gelditzea. Nik usteango nuke kasu guztiak gertatzen direla. Itzulerak asko izan dira azkenaldian eta horiekin lotuta seguru asko, lehen entzuten ez ziren bezalako kasuak ezagutu ditugu, ibaia igerian zeharkatu nahian itota hil direnak, baita bere buruaz beste egindakoak ere. Halakoak lehen ez ziren gertatzen, orain gertatzen da gehiago datozelako, gehiago saiatzen direlako, edo egoera desente makurtu delako Frantziar Estatua mugan jarri dituen neurrien ondorioz, nola ikusten duzu ezuek? Ez da erresa horreri erantzutia, baina bai da egia asko gogortu dire, mugako egoera edo gogortu egin da, pandemian erdian edo hasiera batean pandemiatik izan zen, gero esan zuten terrorismoaren aurka borrokatzeko edo jarri zituztela kontrolak, baina egia da Irundik Hendairako bidian kontrol permanenteak daudela eta orduan zaildu egiten zaie beraiei pasatzea. Ez dakigu horregatik den edo besterik gabe jende asko datorrenez egia da azkenean, zenbat eta jende gehiago izan, gero eta aukera gehiago daudela, jendeak bide diferenteak hartzeko edo eta ibaia igerian zeharkatzen alegintzeko, baina bai da egia lehen beste modu batera pasatzen ziren, lehen erresago pasatzen ziren, eta gaur egun zailtasun gehiago dakate, jende asko dago behin bitan hirutan pasa eta polizia frantsesak itzuli egin dituna, eta karo, desesperazio horrek edo egoera latzorrek, eramaten zaitu, bestela hartukatzen ditun bide batzuk atzera. Gainera ere gehiago, aldez aurretik ere pertsona horiek berak antzeko egoera peratu behar izan dutenean Estatu Espainiarrera igarotzeko ere, ez bigarren aldiz horma berdinaren aurka jotzea bezala da.
Bai, kontuan eduki behar dugu hori, ez da, honean iristen dienerako, beraiek ja oso kolpatuta daude, asko daramate, bueno, bete, bi urte terdiko bidai bat, etxetik atera zinetikan, egintzaile oso gorra, esan bano Mediterranea, baina egia da honera tosten gehienak ez datoz Mediterranea zarkatuta, Atlantikoan, Kanariatara iristen dire, eta handikan penintzula pasatzen dire, baina oso bidai gogorra dakarte, beraien buruan bai dago ja behin Estatu Espainiarra jartutakoan. Bueno, listo, egin dugu, Europan gaude, eta honaino izten dinean beste muga bat topatzen du, ezta? Eta orduan horren ikuste dut, bueno, psikologikoki nahiko kolpe latza ematen dela. Behin baino gehiagotan salatu izan duzue Harrera Saretik, erakunde publikoek ez dutela behar beste egiten pertsona hauen egoerari behar duten edo behar duten arreta hori eskaintzeko. Bai, a ber, kontuan eduki behar dugu, badago dispositibo bat, edo ez dakit nola deitu, bueno, badago egoitza multzo bat, Irungo Udala, Gipuzkoako Diputazioa, Gurutze Gorrien artean eta moldatzen dutena, eta berez da, transitoan edo Irunera muga pasatzeko asmotan iristen diren migranteak bertan hartzeko. Eta teorian, bueno, hori hor dago, funtzionatzen du, plaza asko daude, gaina ura hontan egin zuten uda hasieran lau kanpaina bat, 500 plazatara ez dakizen batera hilo zutela, eta gero izan behar duguna da, bertan lo egiteko kondizio batzuk bete behar dituzte, guk ere sekula ez dugu jakin oso ondo zeintzu diren kondizio horiek, ze beti aldatzen joaten dire, uste dugunean ulertu duguna zein den bertan lo egiteko bete behar dutena, urrengo hastian beste zerbait gertatzen da, eta horreri ez diote bertan sartzen uzten, eta gauza da, beti dagola jendia kalian uzten dutena. Adibidez, gaur goizean eman digun sareak, bueno, noiz hemenka horrela datu batzuk eta pasatzen ditu, jakiteko zenbat jende mugitzen den, eta azkeneko 7 egunetan 10 lagun utzi ditu kalian, gaua pasatzen. Kalian gaina esaten dugu hori, ez da, berez Gurutze Gorria lo egiteko leku bat da, eta ez die sartzen utzi. Izan daiteke Estatu Espainiarrean denbora gehiegi daramatelako, edo izan daiteke Frantziak itzuli egin ditunez, bigarren aldiz pasatzen direnez Irundikan, estatuak edo instituziek ez daukatelako ja pertsona hori transitoko pertsona bezala, nahiz da guk ulertzen dugun, oraindik bidaien dagoela, oraindik transitoan dagoela eta lekua beharko lukela, eta gauza da hori, beti dagoela jendea kanpoan. Beraiek esango dute alegin guztia egiten dutena eta ez dakit zer, baina guk beti komentatzen duguna da, egia dela, jendea beti kalian geratzen dela, egunero jendea kalian geratzen da. Adibidez, gaina, aste buruntanen notizia zabaldu da, berria zabaldu da Harrera Saretik, tokirik ez zuelako edo barruan lo egiten utzi ez ziotelako Donostiko kontainer batera lo egitera sartu zen mutil gazte bat, 18ko mutil gazte bat, eta iaia zabor kamioiak irentzi zuen. Azkenean zorionez ez zaio ez du zauri larririk izan, baina gauza hori da, ez da, kanpoan uzten dugunean jendea eta jende horrek euria egiten dulako, dotza egiten dulako, bere burua bestu gerran ikusten duenean, edo zer gauza egiten duela. Eta bizitzen dituzten egoera latz horien adibide gisa ero, duela gutxi sare sozialetan salatu izan duzuen Ibrahimaren kasua izan daiteke adibidea. Bai, hori gainera, egia da, ez dut esango ohitu egiten gerala, ez da, ze gabero norbait kanpoan uzten duten bakoitzean guretzako kolpe latza izaten da, eta beti, eskatu egiten gaitu, beti alegintzen gera lekua bilatzen, baina gero noiz hemenka etortzen dire kaso batzuk, askoz ere latzagoak direnak, eta Ibrahimana izan zen, ez nahi zoritzen oso ondo, baina 3 bat aste izango da, iritsi zen ostiral batean, mutiko bat zen, Irunera, ustian edo kriston zauriak zituna. Orduan, Gurutze Gorrira beste guztia bezala, Gurutze Gorriko egoitara eraman zuten, ia bertan gaba pasatu zezaken edo, eta lehenengo gauza Gurutze Gorriak ez zion sartzen utzi. Beraien ustez, ehartzena, baino denbora gehiago omentzen aman Estatu Espainiarrean, eta ez zioten sartzen utzi. Orduan, hasi zen bere zauriei buruz eta hizketan, Harrera Sareko jendeari, han bertan Gurutze Gorriaren aurrean, sareko jendea legindu zen, Gurutze Gorriak deitu ziezaioten ambulantzia bateri, uste zutelako mutil honen zauriak oso larria ziela, eta igual behar zuela, gutxenez urgentziatara joatea, eta Gurutze Gorriko bertan lanean zegoenak edo zantzuen hori etzela beraien ardura, eta beraiek ez zutela zertan deitu behar Gurutze Gorrira. Ja hor hasten da dena korapilatzen, azkenean Harrera Sareko jendeak eraman zuen
urgentziatara, urgentziaz ebakuntza egin zioten, 4 ebakuntza ostut egin ziotela ostiral gauetik eta larun bat erarte, buruzari naiz ez dakizkit datuak oso ondo, baina gero egia da hortik guk bagenekien pertsona honek beharko zuela reposo bat edo bintzat ebakuntzatik sendatu bitarten nunbait egon beharko zela eta lasai egon beharko zela, hitz egin genuen diputazioakin eta diputazioak esan zigun Gurutze Gorriko egoitza hontan eukiko zutela. Bertara joan zen eta ez zioten sartzen utzi, ez zela behaien gauza, eta orduan tasi baten, gaina bere patrikatik pagatu berzatuen tasi batean, bialduzten Irungo beste egoitza batera. Eta egoitza ura itxita zegon, gabeko 11 aterdia ziren, inork etzekien ura ara joan behartzen ikan, eta 4 ebakuntza jaso zituen pertsona bat, kale gorrian ikusi zuen zegoela, ezin zuen inun lorik egin, guk bere pista edo galdu egin du, ze karo, bera orduan bakarrik sentitu zen, eta egin duzen muga pasatzen. Eta hor egon zen egun batzuk itzuli zutela, ez zuten itzuli, komisaria pasatu, polizia espainolak hartu eta komisarian pasatu zuen gau bat, eta polizia espainolak ere ikusita tiponen egoera zeintzen, beraiek eman zuten urgentziatara. Eta orduan ospitaletik berriro, Ibrahima azaldu zenean edo, gurekin harremanetan jarri ziren, sariakin harremanetan jarri ziren, eta orduan guk berriro jarraitu ahal izan genuen bere bidea, baina egia da, irutzei du tratatu dutela nahiko gaizki, gero, bai izan du egoitza bat edo lo egiteko eta eguna pasatzeko, baina egoitza hori egunero hartzaldeko 7:00 behaztara itxi egiten dute, eta lehen esan duan bezala, bakuntza izugarria jaso zituen pertsona bat, eta iseri ezintzen pertsona bat, eta garbitu eta oso ondo egin bat zuen pertsona bat, egunero usten zuten hartzaldeko 7:00 behaztara kalian, iseri zaitez banko batean eta etxoen guk ireki arte. Eta, pixkat egoera hori ez da, orduan guk beti esaten dugu, badago harrera dispositibo bat edo instituzioik antolatutakoa, baina bai falta da serio ikustia zer den gertatzen dena, eta igual hasiera batean egin zuten plan hortatik edo, hasiera batean egokia eman zezaken plan horrek funtzionatzen ez duela konturatzeko garaia, eta ikustia arazoa larriagoa dela, jende asko gelditzen dela kalian, eta ez da gelditzen kalian toki faltagatik, guk beti esaten duguna da, dispositibo bat baldin badago, eta tokia baldin badago, ezin diren neurri horiek edo, ez da bigundu esan, baina neurri horiek berri ikusi, beharra duten guzti horiek gaba bertan pasatzeko. Egia da, guzti horiek ez dire Irunera etorri eta Irunen geldituko diren jendea. Dena dire muga pasatu nahi dutena. Beraz, 3 egunetarako daukazula subtokia eta norbaitek 4. gaua egin behar baldin badu, poliziak itzuli egin duelako, utzi jozu 4. gaua lo egiten. Ez da, nik uste ez dugula eskatzen ez dare beste munduko ezer. Ederki hortxe, muga zeharkatu nahian, gurera iristen diren hainbat eta hainbat migratzaile eta refuxiaturen egoera. Gari alde, Irungo Harrera Sarea, eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik. Eta guk jarraian, bidasoa alde batera utzi, eta gurean gelditzeko asmoa dutenen kasuari erreparatuko diogu. Eta horretarako zehazki Artea Sareari erreparatuko diogu. Arteara begira jarriko baigara, Artea Sareak egiten duen lanaren berri izateko migratzailei bizi proiektu independente bat garatzeko tresnak ematea da euren helburua. Gurera iristen diren migratzaile eta refuxiatuei harrera egiten dien proiektua da, esan bezala bizi proiektu independente hori garatzeko bidean pausuak ematen laguntzeko. Eta honi buruz hitz egiteko, gurekin dugu, Artea Sareako kide den, Olatz Talavera, arratsaldeon, Gabon, agian dagoeneko. Gabon. Artea Sarea proiektuaren helburua, lehen esan dugu, ona heltzen diren pertsona horiei, migratzaile horiei, independentzia pertsonala garatzeko moduak edo bideak ematea da, nola laguntzen diezu horretan? Lehenik eta behin, ala behar ez ematen den egoera bat da, instituzioak ez dute behar izan hori erantzuten, egon egin mugimenduaren ondorioz, behar izan horren identifikazioaren ondorioz, antolatzen hasi ginen, ez? Beraz, bizi independentea egitea, hemen iristen direnean lehen behar izana da eholdarena.
Beraz, gu gauden egietan, azkenean sare bat gara, zeanuritik zornotzaraino edatzen dena, artean bertan hasi bazen ere, egi ezberdinetan bojoka eraman dugu ejolda eskubidea behma dadin, ez? Udaletxe batzuek gaur egun oraindik ez dutelako ejolda eskubidea behmatzen. Ejolda behmatzen denean, ja osakidetzarako aukera zabaltzen da, hiru hilabete gero, baldin eta ez bazara adin txikia edo haurdun den emakume bat, eta umen kasuan eskolatzeko atea ere zabaltzen diez. Lehen urratsak horiek dira, baina gero 3 urteko bide luzea geratzen zaie, jaigo soziala deitzen dena burutu ahal izateko. Eta norabide horretan, formazioa, hezkuntza gakoetako bat izango da noski, eta zentzu horretan ere jarduten duzue? Ez, guk ez dugu formakuntzari burutzen, guk laguntzen alditugu lanbidera joaten, bertako kurtsoetara apuntatzeko, nolabait guk laguntzen ditugu hemengo baliabideak, baliabideetara iristeko bideak ematen, batez ere, baina formakuntza ez balin bada, hurbiltzen ditugula, ze 6 hektarea dauzkegu lantzen ditugunak, baina hori da hurbilketa bat da, ez da formakuntza bat, auzolana. Nolabait ere formakuntza bideetara edo baliabideetara bideratu, bai, hori bai egiten duzuela. Lanpostua gakoetako bat, beti ere, aipatzen dugun bizitza proiektu independente bat izateko, eta hori izango da zailtasunik handiena, lehen ere esan duzu, hori guztia eta gero 3 urteko epe bat izaten dela, baina horretan laguntzeko ere, sarean jarduten duten hainbat enpresa edo bentsat biderekin baduzue harremana. Hori da, 3 urteren ostean, erregularizatu ahal izateko eskatzen dizutena da urtebeteko lan kontratu bat jardunaldi osokoa. Noski, ez dizutenean baliabiderik ematen, ez frogatu ahal izateko langile ona zarela, ez balin baduzu sarerik oso zaila da. Haudan, guk autogestioaren arabera funtzionatzen dugu eta nolabait ekonomia zirkulararen filosofiarekin, haudan, gu produkzio guneak eratzen joan gara, ez? Guk ditugun behar izan guztiak asetzeko. 6 hektarea lur horiek dira batik bat, lanean diak duguna beraietan ere, baino daukegu kafeteria lau, jatetxe jaten ematen dutenek 3 dira ere bai, eta gero dugu haragi obradore bat, pasteleria eta ugi obradorea ere bai, eta nolabait ekonomia zirkularretan jokatzen dugu ez. Eta helburua da, gure negozioak ondo funtzionatzea, nolabait gero kontratu eskaintza horiek egin ahal izateko. Estrangeriak bai eskatzen ditu baliabideak izatea, langile horiek urtebetez mantendu ahal izatea, orduan nolabait ekonomia hori indartzen saiatzen gara, alik eta jende gehiok atera bidea izan dezaken. Baina, horrez gainere, esku aldean ezagutzen alditugun lanpostu, behi edo behar izanekin ere, zubi lana ere egiten dugu, beraiek lan horietara ere iritsi ahal izateko. Eta nolabait kontrapartidan gu saiatzen gara, soldata ere duina izatea eta ez esplotazio bide bat ahalbidetzea, ez? Eta zentzu horretan, pentsatzen dut, eskualde mailan negozioren batek edo lana eskain dezaken norbaitek ere, izango duela aukera zuekin harremanetan jartzeko eta bide horretan jarduteko, ez? Bai, hori azkenan egiten da ahoz aho eta azkenean behar izaten dutenean norbait, ez dakit, lan bat bideratzeko edo nahi badute lagundu pertsona bat erregularizatzen eta negozio bat balin badute, guk aholkularitza juridikoare egiten dugu eta laguntzen ditugu tramiteak egiten. Oinarrizko eskubideak eta giza eskubideak eta hori pertsona denentzat bermatzen ez duen legediaren artean, askotan esaten joan, batzuetan pentsa dezakegu gehienetan ere talka bat ematen dela, eta kasu horietan irakurri dut zuek esana desobedientzia defendatzen duzuela, desobedientzia modu eraikitzailean ulertuta. Bai, guk ejaten dugu sistema desobeditzen dugula oinarrizko eskubideak obeditzeko, ez? Maiz legediak trampa egiten dute,
eta bukatzen dute oinarrizko eskubideak direnak ujatzen, ez? Batik bat, aurretik aipatu duzen bezala, mugitzeko eskubidea, ez? Oinarrizko eskubideen kartaren 13. artikuluan aipatzen dena, eta hortik hasita lanerako eskubidea ez dela ematen, hasieratik daude 1000 bat, ez? Edo ejoldaren bera, ez? Legeak dena ongi ejedaktatzen du, baina oraindik udaletxe askok ez dute ejolda onartzen. Beraz, edo etxe hutsak dauzketenean bankuek, edo enpresa handiak, eta jendea dauenean kalean bizitzen, ez? Orduan, guk olako egoretan, egia mugitzen denean, besamaten diegu, eta saiatzen gara egi mugimenduarekin alik eta aujerapen gehiago egiten, eskubide horiek iristen ez direnen gana ere iris daitetzen, ez? Azkenean eskubideak denonak dira, naiz eta beraiei ukatzen zaien, baino eskubidean denok ez baditugu defendatzen, azkenean gureak ere bukatzen dute, ez? Eta pandemia guztiarekin ere olako zozeg ikusi da. Herri mugimendu aipatu duzu oraintxe, zuen sarea ez da modu vertikalean antolatzen, sare moduan baizik alegia, hierarkiarik gabe antolatzen da. Erraza da modu horretan jardutea, eta erraza izan gabe ere eraginkorra bada? Erraza beti hierarkikoki funtzionatu duenarentzat, igual zaila da, baina guk azkenean egi bakoitza antolatzen da bere taldekoekin, eta bai saiatzen gara elkartzen, dauzkagun izan ditzazkegun arazoak edo nolabait koordinatzeko eta ondoko egietako esperientziak ere ezagutzeko, ez? Nolabait bada jende bat denbora gehiago daramana eta azkenean hori jakituria da, ez? Orduan batzutan kontsulta batzuk egitea ondo etortzen da, ez? Gogoratzen naiz hasi ginenekotan esaten ginen nola emango diegu telebista bat etxean, gu aurkez dugunean telebista izaten etxean eta dauen publizitate guziarekin eta diskurso guziekin, ez? Eta esan ziguten, bai, baina gaztelera ikasteko bitarteko ona da, ez? Eta orduan, azkenean zoaz hola ikasten, ez? Gaztelera aipatu duzu, zuen proiektu honetan, kanpotik datorren jendearekin lan eginagatik ere, euskara bultzatzen da? Bai, guke saiatzen gara ekarekin euskara klaseak ematen, eta gero eskoletan dauden ume gehienek, ze guk azkenean familiekin lan egiten dugu, badoaz euskalduntzen. Eta gure artean euskaraz egiten dugunez ere horrek laguntzen du. Zenbat migratzaileek hartzen dute parte uneotan gutxi gorabehera zuen sare horretan? 70 bat izan behar gara, baina egon dira garai batzuk jende gehiagorekin, orain igual apurtxo bat gutxiago daude, baina behitz ere mugak ireki arau, jendea etortzen ari da. Ze pandemiarekin egia da momentu bat egon dela mugak erabat itxiak izan direla eta fluxu hori pixkate gelditu izan dela. Orduan, horretan bai nabaritu da. Ze azkenean jendea etorriten da, batzuk segitzen dute, bakoitzak bere bizi proiektua du eta orduan aldatu egiten da ere bai. Halako proiektu batean oso gertutik biziko duzuela suposatzen dut, pertsona horiek hemen Europan orokorrean pairatzen duten arrazakeria ere, ez dakit zer kontatzen dizueten, asko sufritzen duten zerbait den? Nik uste dut arrazakeria denek daramaguntzak bait dela, ez? Matxismoa bezala edo maiz anzten dugun lukujeriarena ere, ez? Ez da gauza bat kendu dezakeguna esku bat moztuko bagenu bezala, ez? Gure ADN-ean eramaten dugun zerbait da, eta egunero lanketa, egin beharreko lanketa bat da, azkenean ez dezan gure gaina hartu, ez? Azkenean gero eta gehiago indartu, orduan eta fasismora gehiago hurbiltzen gara, ez? Orduan, bizipenak asko dira. Azkenean, alabeajez, jendeak ezberdinari beldurra izaten dio, ez? Eta gizartean entzuten diren ohar guziak ez dira elkar hurbiltzeko egesak izaten, ez? Orduan, nik uste dut deseraikuntza lan bat badela, ezagutzea, hurbiltzea eta ezagutzea azkenean konturatzeko denak pertsona garela eta denek gure bizitzetan izan ditugula zailtasunak eta elkar laguntzen badugu bizitza egesagoa dela denontzat.
Jatorri ezberdineko jendearekin egiten duzuela noski, alde batetik oraintxe batu dugun bezala arrazakeriaren kasuan ja zaila baldin bada kanpotik datorren jendearen integrazio edo bizitze... Barka. Kanpotik datorren... Hotxi gabe gelituko gai naiz, horren. Esaten ere nintzena, kanpotik datorren jende horren bizitza hemen erraza ere ez bada, ez da erraza izango ez da kudeatzea, hainbeste jatorri ezberdinetako jendea biltzen duen halako proiektu bat, zen migratzaileen artean ere toki ezberdinetatik etorritakoak izango dituzue. Bai, guk ez dugu araurik. Guk ditugu 3 klabe. Direla zero jasismo, zero machismo eta lukujeria mugatzen joatea, ez? Eta saiatzen gara lekziorik ez ematea. Saiatzen gara ereduaren bitartez, nolabait ejan, ohiturak aldatzen joatea, ez? Igual, jantokian biltzen bagara, igual, bada izan daiteke pertsona bat, bere kulturatik ez daukena platera garbitzeko ohiturarik, ez? Kontsideratzen duelako emakumeen lana dela. Egiten duguna da, gizonak txandaka joatea garbitzen. Eta orduan, momentu batean, platera hurbiltzen dute garbitzeko lekura. Eta azkenean bukatzen dute talde dinamikaren ondorioz beraiek egiten, ez? Maiz ez da izaten diskurtsoa baizik eta beste bizitzeko modu batzuk ere ikustea. Azkenean askoz eraginkorragoa izango da gainera hori, ez? Esatea baino. Bai, bestela pasako genuke lekzioak ematen egunero, eta hola ezin da bizi. Zentzu horretan, oraintxe aipatu dugun funtzionatzeko modu horren baitan, konfiantza ere gakoetako bat izango da, izan behar du ezinbestean. Bai, guk ez dugu giltzik, dena zabalik dago, eta nolabait da mesfidantza hori ez dadin handitu, ez? Beti gerta daiteke gau batean, norbait buruari bueltaka asko ematen ibili ostean, txokolateak faltatzea. Baina normalean, pertsona batek bere gutxieneko behar izanak aseak dituenean, ez du gehiago behar izaten, ez? Eta hori da, bere ondokoaren egespetua, gune pribatuan egespetua, eta gero naturalki behar izanak asetuak badira, ez da arazorik izaten, eta horrek ere sendotzen du pertsona konfiantza egiten diotenean. Lehen aipatu dugu hor inguruko artea eta inguruko negozioek edo laguntzoko asmoa zuten nola egin zezaketen. Orokorrean ikusleek nola lagundu dezakete, nola hartu dezakete parte, nola eman dezakete euren ondarraletxoa, nola jar dezakete? Nik uste dut egi guzietan dagoela migratzaile bat egoera kaskar batean, eta beran egietan balin badituzte taldeak, beraien taldeetara hurbiltzea litzateke lehenengo urratsa, eta bestela eskoletan beti egoten da lagunen bat, kanpotik etorria dena, eta ez duena igual oraindik hagemanik eta hurbiltzea naturalidadez pertsonak ezagutzea jada lan aldia. Eholda bat eskaintzea, egian ez bada bermatzen eholdarako eskubidea, galdetzea, zer behar duten, ezagutzea beraien historiak, azkenean bilatzen dena, edo estranjeria legeak bilatzen duena da pertsona horiek gune publikotik ateratzea, ez? Eta baztertuak izan daitezen. Eta hori gure ardura da horren kontra joatea. Ederki Olatz Talavera, Artea Sareko kidea, eskerrik asko gurekin izateagatik eta horren arte. Bai, aio. Eta gu jarraian tartetxo bat egitera guaz, iragarki tarte bat egingo diegu eta berehala gara bueltan. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai flipatu! Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Neskak badakigu nola egin. Lasaietako gela zelaira? Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza.
Blokeatuta segi. Euskara, bihotzetik Espainietara. Kontxo, agirretxe duriz? Igirretxe. Idiriz. Premiren, istiki, gernekeki pipirrik, kirikitzik. Txiliti. Pipirrikin? Tipititikin. Pipirrikin, tipititikin? Bik. Indi? Infinity duzunean, deini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Birgiti. Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote. Eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dogula. Ezaugarriren bat, ondo baino hobeto dakigula non dagoen onena. Eta zer da onena? Zaintzen gaituztenak beso zabalik itxarotea eta eurekaz disfrutatzea. Ziur nago horrelakoetan ezkaituela inok irabazten. Ostegunetako pintxopotea, asteburuko kopak eta zuzeneko musika, jatekoak eta bazkalondoak, eta tabernan gureak itxaroten gagozan bitartean eskatzen diren errondak. Jada denok dakigu ostalaritzak ematen deuskon guztia. Gauza asko bizi izan ditugu honi eskerreta, duen garrantzia ez emoteko moduan. Horregaitik, orain geure burua beti bezain ondo zaintzen jarraitu behar dugu. Emon deuskuen dana, emoteko dugunaren erdia ere ez dala erakusteko. Bilbo, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu, zaindu itzazu. Gaur goiz irtengo dira alabak ingelesetik. Ordu bete lehenago iritsi beharko dut aie jasotxera. Tartetxo lasai hau aprobetxatuko du. Mugitzea eguneroko kontua da, eta zuk aukeratzen duzu nola. Euskadin, jasangarria, kalitatekoa, eta pertsona guztientzat eskuragarria den garraioaren alde egiten dugu. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzonena. Hamaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera hamaikari. Aukeran, hamaika. Hemen gara berriz ere bueltan, gakoak saioan, badazpada urbaso bat. Eta guzti, gaiz aldatu gabe, migranten edo migratzaileen kasuari buruz hitz egiten jarraituko dugu. Joan den asteburuan debutatu zuen, bidaideak taldearekin, Nilofar Bayat, afganiarrak. Talibanek Kabul hartu ondorengo kaos hartan, bertatik ihes egitea lortu zuen pertsona gutxi horietako bat izan zen, bere senarrarekin batera. Une haietan behin eta berriz aipatzen zen asko izango zirela, Talibanengandik ihesi Afganistandik irten eta Europara iristen saiatuko zirenak. Eta Siriako gerrak eragindako egoerarekin alderatzen zen ura. Goiz da oraindik zer gerta daitekeen esateko, baina komeni da Siriako kasuan zer gertatu zen ez ahaztean. Izan ere, 3 migrazio bide nagusi dituzte miseriatik ihesi Europara iristen saiatzen direnek. Mendebaldeko bidea, erdialdeko bidea eta ekialdeko bidea. Mendebaldeko bidea da Euskal Herritik igarotzen dena. Kasu honetan, Marokoraino iritsi ondoren, bertako polizia saiestu, nolabait ere Espainiara pasa eta Bidasoako mugan izaten dute hurrengo oztopo nagusia, lehentxeago garaialderekin hitz egin dugun moduan. Erdialdeko bidea berriz, Libiatik Italiara doana da. Kasu honetan, Libiako kostetatik irteten dira Lampedusara, Maltara edo Siziliara iritsi nahian. Itsas bidaia mendebaldeko bidean baino askoz luzeagoa da eta askoz arriskutsuagoa ere bai. Ondorioz, inguru horretan jasotzen dituzten pertsona gehien, Mediterraneoan laguntzen jarduten duten Aitamari bezalako itsasontziek. 3. bidea berriz, ekialdeko bidea hori da azken urteotan errefuxiatu gehienek hartu behar izan dutena. Duela 5 urte terdi migratzaile horiei bidea ixteko akordioa sinatu zuten Europar Batasunak eta Turkiak. Akordio honen ondorioz milaka pertsona Turkiatik irten ezin da.
geratu dira eta beste milaka Turkiatik oso gertu dauden irla greziarretan. Haiei alden neurrian laguntzen jardun izan du esaterako Zaporeak, gobernuzkanpoko erakundeak. Azken urteotan behera egin du egia da Mediterraneoa zeharkatu nahian hiltzen direnen kopuruak. 2016an Siriatik inoiz baino pertsona gehiago irten ziren urte hartan jo zuen gaina hildako kopuruak ere Mediterraneoan, eta orduz geroztik jaisten joan da. Badirudi ordea joera aldaketa baten hasieran egon gaitezkeela. Izan ere hortxe ikusten ari zareten moduan aurten dagoeneko 1369 pertsona hil dira Mediterraneoa zeharkatu nahian, iaz urte osoan bezain beste. Eta oraindik 3 hilabete geratzen zaizkio urteari. Eta solasaldiari egingo diogu tartea jarraian, eta horretarako gurekin ditugu Mikel Alvarez, Gabon. Gabon. Eta Jonasa, Gabon. Gabon. Migratzaileen aferari buruz ari gara hitz egiten, gaurko saioko gai nagusietako bat izan da, hortxe ikusi dugun datu hori agian nolabait ere beldurgarria dena, berriz ere gora egiten hasi dela itsasoan hiltzen direnen kopuru hori. Berriro ere krisi baten aurrean aurkitzen gara, bai ekonomikoa eta mundu guztiari eragin diona, baita geopolitikoa ere, eta horrek bere eraginak ditu gure artean. Eta oso gutxitan hitz egiten den hitzarmen bat uste dut mahai gainean jarri behar dugula krisia ulertzeko, bai Europa kanpotik datozenen artean, baita ere Europa barruan gertatzen den fenomenoaren inguruan, eta da Dublineko hitzarmena. Dublineko hitzarmenak esaten du, azkenean, asilo politika, migratzaileak sartzen diren lehenengo herrialdeak eman behar duela, eta horrek nolabait blokeatzen du migratzaileen joan etorria beste Europako herrialde batzuetara. Eta hori da Irunen daian gertatzen ari dena, hau da, Frantziara pasatzen direnean, Ipar Euskal Herria pasatzen direnean, bertako poliziak atzera botatzen dituela hitzarmen hori dela eta. Eta horrek guztiz urratzen ditu Schengen akordioa bezala, ez? Hau da, kapitalen, merkantzien eta pertsonen ibilbide orokorra Europatik, eta uste dut hori ere mahai gainean jarri behar dugula, ze oso gutxitan hitz egiten da horren inguruan. Bai, esango nuke hori kontraesan badela, baina nik esango nuke hori dela kontraesana, benetako kontraesana, ez? Azkenean, Europa bera eraikita dagoelako ere identitate bezala mugimendu askatasunaren gainean. Europar Batasuna horretan oinarrituta dago, eta gainera munduan bere buruari ematen dion kokalekua da giza eskubideen edo nolabait kultura baten sortzaile nagusi eta gainera guztiz esportagarri esan behar duen identitate bat, ezta? Kontua zer da, nazioarte mailan, ondo dakigun bezala, agintzen duena beti errealismo politikoa dela. Eta errealismo politikoak eramaten zaituela, zure printzipio identitarioak guztiz bazterrera ustera. Izan hartzen diren akordio eta konpromisoak ez beteta, baina arazoak jatorrian dago, lehenagotik ere badago, ezta? Egiten denean geopolitika bat mundu mailakoa batzuetan interbentzio militarretan oinarritzen dena beste aliatu batzuekin, edo gu besteen aliatuak izan, Europarrak esan nahi dut, baina baita ere birbanaketa eta errekurso ekonomikoen antolaketa, mundu mailako antolaketa batean daukagun posizioaren gatik. Zer bereizi daitezke, errefuxiatuak eta migrante ekonomikoak, baina sakonean, nolabait esan dezakegu, gerra beraren arpegi ezberdina direla. Batzuen miseriatik, eta besteak gerrak eragindako miseriatik, baina funtsean azkenean gauza bera da, ez? Batzuk esatu dute migratzaileek 3 zapalketa bizitzen dituztela jatorrian, transitoan edo ibilbidean, eta helmugan, ez? Helmuga dituzten herrialde horietan. Eta zentzu horretan, berriro ere Irunen Daiako muga horretara bueltatuta, ikusi beharko da ere, Frantziako hauteskunde presidenzialetan zer gertatzen den, ze hori ere mahai gainean dako eta hemendik gutxira izango dira. Eta hor, ultraskuina ikusten ari gara, nola bi hautagai jarri dituen mahai gainean, bai Le Pen, eta baita ere Zemur berria edo hautagai berria. Eta horrek ere, nolabait, jada Frantzian segurtasunaren inguruan zegoen diskurtsoa ere, are eskumarago eramaten du. Bai txaleko horien protestengatik, bai poliziaren protestengatik, eta baita ere, Paris inguruan migratzaileekin dauden arazo estrukturalen gatik, baina ez migratzaileen gatik, baizik eta,
joera estruktural, jatorri estrukturala duen egoera erreal batengatik. Eta ultraeskuinaren garaipenez da bakarrik bera ordezkatzen duten markek eduki dezaketen arrakasta momentu batean da agenda osoa zipristintzeko daukan gaitasuna. Zere momentu honetan, Frantzia bezalako estado batean, asko hitz egiten da olatu berdeaz, Europan eta baina momentu honetan arrasatzen ari den agenda da soberaniaren agenda. Frantzian burujabetzak ez du esan nahi. Euskal Herrian esan nahi duena, noski, burujabetzak esan nahi du, besteak beste, hau, ezta? Diskursiboki etorkinen aurrean, ezta? Nik lehengoan ez zuten nuen, sozialista izan den hautagai bat, argi eta garbi hitz egiten termino soberanista batzuetan. Alderdi komunistak Frantzian ere tradizionalki diskurso bat eduki du oso gogorra, klase zipristindu, zera klase ikuspegiarekin zipristinduta, baina azkenean diskurso soberanista, nazionalista eta abar bat, ezta? Eta bai, horri begiratu beharko dugu, ze azkenean ez da bakarrik asunto kultural bat. Ez da bakarrik esatea ez naiz razista, baina ez da hori bakarrik, hori ere bada, da lehen komentatu dugun desberdintasun egoera horren betikotzea posibilitatzen duen ideologia bat. Hor ikusiko dugu zer gertatzen den Frantziako hauteskunde horietan. Azken inkestak ni behintzat ikusi dudana, Zemurrek Le Pen gainditu du, Zemurrek 15 zuen, 15, Le Penek 13, alegia, 28ak eskuin mutura edo ultraeskuinarekin identifikatuko lirateken hautagaietako bati boto emateko prestutasuna izango luke. Hori Macronek duena baino gehiago bada, naiz eta banatuta egon. Ikusiko dugu zer gertatzen den Frantziako hauteskundeetan, udaberrian dira, jarraituko dugu gertatzen den, eta orain gehiz aldatuko dugu eta COVID-19 inguruko neurrien aldaketari erreparatuko diogu. Izan ere atzo utzi bai zuen labiak bertan bera, osasun larrialdi egoera ondorioz neurri gehienak behintzat bai indarri gabe geratu dira, martxan geldituko den bakarretakoa musukoaren erabilera izango da, derrigorrezkoa izaten jarraituko du barrualdeetan edo metro terdi mantendu ezin den lekuetan, baina neurrien artean badira atentzia eman duten bestelako batzuk ere. Esaterako atzo naizek titular bat atera zuena barnealdeetan edo kanpoaldeetan berdin du, kontzertuetan edo kirol ekitaldietan ura bakarrik edan ahal izango dela. Halako neurriak dira gero jendeari ematen diotenak sentsazioa, neurri guzti hauek ez dute zentzurik erabat arbitrarioak dira eta beraz ez ditu jarraituko? Ba, hor dimensio asko daude, dimensio asko daude. Bata izan daiteke tekniko hutsa, esaten zentzua dauka, ez daka zentzua, hor, nolabait aditu krazian eskurtzen ditugu gauzak, eta kitxo ez da egia da. Ez geralako gai, eta ni ez nahizelako gai, jakiteko metro terdi behar duen, ura edo zerbesak eragina daukan. Ez nahizelako gai, baina kontuz, horretaz ere aprobetxatzen direlako, ezta? Pandemia garaian ikusi ditugu neurri asko, hartu direla, neurri politiko asko, eta oso garrantzitsuak eta oso importanteak. Eta neurri ikusiko duguna da, neurri politiko horietatik zenbat etorri diren gelditzeko eta zenbat izan diren transitorioak. Orduan, debatearen garrantzia hor dago, nire ustez. Eta gero dago ere, deliberazioaren gaia. Neurriak hartzen direnean, neurri politikoak hartzen direnean, guzti hori eragiten ditutenak, non daude herritarrak hor. Non dago, zeren aditu kraziaren izenean, hau zientzialari batek ez diote kaso egiten zientzialariari, baina, erabaki behar du, nolabait, herritarrak utzi ditugu aparte, debatetik aparte, ez bagina, persona helduak izango bezala, izango ez baginu bezala, autoantolakuntzarako ere gaitasuna, erantzun komunitarioak emateko gaitasuna, eta bar, ez da, orduan, batzuetan debatea zentratzen dugu, oso neurri konkretu batek zentzua daukan edo ez, denak sasia ditu bihurtzen gara, momentuan, niri ere gertatzen zait, baina agian hausnartu behar duguna ere da atzean dagoen beste hori, ez? Ni sasia ditua izan gabe, badakit, orain dela aste bat Samamesen egon nintzela atletik ikusten eta bokadillo jan nuela, eta bendik aste batera joango naizela, neurriak hobetuta, eta zingo izan duko dudala bokadillo hori jan, eta hori guztiz kontra esankorra, hori fijo. Uste dut Danimarka izan zela, lehenengo herrialdea neurriak irekitzen, Europa mailan, baina gaur irakurri dut, Errusian, inoiz baino hildako gehien daudela ere bai, delta variantaren ondorioz. Orduan,
Uste dut ere, gaur egungo hemengo errealitatea konparatu behar dugula munduko beste errealitate batzuekin, azkenean mundu globalizatu batean bizi baldin bagara, globalizazio horrek ere, kanpora begira eta barrura begira, bere ondorioak izango ditu. Orduan, nik ez nuke ere esango guztia bukatu denik. Eta geolabiaren inguruan eta neurrien inguruan uste dut berriro ere mahai gainean jarri dena dela burujabetzaren falta edo tope politikoen adierazgarritasuna. Bi zentzuten esango nuke, alde batetik Euskal Herriak bizi duen egoeragatik, burujabetza eza faltagatik, horik ikusi genuen adibidez, nola estatu mailako neurri batzuk gaientzen ziren Euskal Herriko edo EAeko neurri batzuetara. De hecho, gaur egun martxan dauden neurri batzuk estatuan erabakitzen dira, Muxukoaren adibidez estatuko erabakia da, ez da hemengo erabakia hori alde batetik, baina beste alde batetik ere adierazgarria da demokrazia liberalak dituen hutsuneak horrelako egoerei aurre egiteko. Hor, agian famatuena Garrido epailearen sententziak izan dira, eta Garrido epaileak azkenean Espainiako estatua eraman zuen bigarren alarma egoera batera, ostalaritzara erik ez zuen, baina ikusi dezakegu nola kudeaketa horietan demokrazia liberalak ere huts egiten duen. Eta horrenekin ez dut esan nahi joera autoritarioa duten ereduetara jo behar dugunik, baina bai ikusi behar dugula, Jonek esan duen bezala, ze eredu komunitario eta ze eredu politiko erabiltzen ditugun horrelako egorei aurre egiteko, eta ez usteko guztia botere banaketa, ustezko botere banaketa baten esku, edo administrazio guztiaren esku. Demokrazia liberalak ditu bi hitz, ezta? Demokrazia eta liberala. Eta nik uste dut, liberala hitza norke ekarri duen, klase sozial jakin batek, historikoki eta bar, eta demokrazia norke ekarri duen, nik uste dut, liberalismoa demokratiko xeagoa bihurtu dela, klase herrikoiek eta borroka egin dutelako, eta eskubideak lortu dituztelako, besteak beste botoa emateko eskubidea, eta bar, eta bar, ez da. Demokrazia liberalean, erortzen den azkenean da demokrazia, ez? Osea, liberala zera hori ez da inongo momentuan kuestionatzen, zer azkenean demokrazia liberal bat oso autoritario izan daiteke. Oso autoritario izan daiteke. Ze kontu ez da inbeste gogorra den edo ez, neurriak gogorrak diren edo ez diren gogorrak, baizik demokratikoak diren edo ez. Niretzat hor dago benetangako, ze momentu batean, erabaki barra dugu neurri gogor bat hartzea dena delakoagatik, ez naizari inongo neurria justifikatzen edo defendatzen, ez da. Hartu behar dugu, baina esan da dira balio demokratiko bat daukana. Zeren bestela eriko gara esaten, demokraziak bakarrik balio duela gauzak ondo daudenean. Orduan bakarrik balio duela, eta da justo kontrakoa. Gauzak gaizki daudenean balio behar duen zerbait da. Eta demokraziak ez du zertan liberala izan. Hor demokrazian igual bi, ez? Nik bentsat bi elementu jarraiko nituzke mai gainean, paradigma hori ere hausteko. Alde batetik, demokrazia bada boterea non dagoen, buru jabetza non dagoen, eta hor sujetu bat definitzea, herria litzatekena, eta bestaldetik prozedura zein den. Hau da, botere hori ere garatzeko prozedura zein den. Eta prozedura horretan ere utxe egiten du demokrazia liberalak, eta hori, lehen esan duena. Kudeaketa honetan guztian ikusi dugu nola hartu diren erabakiak. Agian, justo orain gertatu den hau izan da adibidea, jende askok, zuk maigaineratu duen hori izango duelako buruan, ez? Halako egoera batean, demokraziak ez du funtzionatzen, beraz, agian beste modelo autoritarioago batzuetara joan beharko dugu, hori nik uste jende askok ikusiko zuela, horrentxe? Ikusi edo sentituko zuela, alegia esan. Bai, eta bestelako pulsioa ere egon da, individualismo batera jotzearena, adibidez herrialde anglosajoietan ikusi dugu, tradizio neoliberalagoa daukaten herrialdetan ikusi dugu, estatu batuetan ze arazoak dauden jendeak txerto hartzeko. Eta hori ez da analisi kritiko bat egin duelako eta aztertu duelako berak, ze hori liberalismoaren teoria ez da, berak izaki irrazional individualak erabaki du dena aztertu ondoren txerto hartzea ez dela ona beretzat. Ez da, estadoaren aurkako jarrera bat, estatuan nire bizitzan eta nire gorputzean, zeren azkenean txertoak gorputzean sartzen den gauza bat, hemen ez da sartzen inongo estaturik nire barruan. Ez da beraz, bai egon da autoritarismoa, autoritarismoa gehiago boterearen eremutatik etorri dela, eta herritarren aldetik egon da oro, nik esango nuke, oso txintxoak izan dira herritar, eta Euskal Herria bereziki
berezik, nik entzuten dutenean diskursoek, eske la sociedad, nik entzuten dut hori lehendakariari eta Eusko Alderdi Jeltzaleko bozeramaile askori entzuten dut, esan bezala, eske gizartea gaizki portatzen ari da, segun eta datuak nola zeuden. Ez da egia, oso ondo, nire ustez, Euskal gizartea ondo egita dana, ez sanitarioki, esan nahi dut, baizik kritikotasun gutxirekin, zeagian zuk kasu egin diezaiokezun neurriei, baina refleksio kritiko bat aportatu ere, eta ez dakit egin dugun. Igual, orain dator hori egiteko momentua. Nik uste du denbora pasa beharko dela ikusteko, alde batetik hausnarketa egiten dugun gertatu denaren inguruan, agian 2 urtere edo gehiago pasa beharko dira hori egiteko, eta gero jonek esan duena, ze neurri geratzen diren, eta neurri konkretu baino gehiago, ze joera geratzen diren boterean, orain erabili direnak eta etorkizunean kateatu edo mantendu daitezkenak tonteria txiki bat, eta agian ez dago zer ikusirik honekin, baina gaur esan dute Bilbon tabernetako terrazak mantenduko dituztela, terrazak handitu zituzten eta mantenduko dituztela. Agian ekonomikoki zentzua dauka horrelako neurri batek gauden egoeran. Baina sozialki eta publikoki ere bada nolabait espazio publikoaren okupazio bat, logika pribatu batetik. Eta tontakeria txiki honek ere erakusten du etorkizun batean ere, horrelako egoerak ere gertatu daitezkela, eta normalizatu ditzakegula hori da larriena. Horren gaiz aldatuko dugu, eta Madril aldera begira jarriko gara, aste honetan ezagutu dugun, gerrazekinarekin zer ikusi duen albiste bati erreparatzeko. Izan ere, aste honetan, jakinda edo zabaldu da, 89an HBR bidalitako gutun bombak estatuaren aparatuetatik irten zirela. Publiko egindako elkarrezketak Jose Luis Corcuera ministroarekin lotzen du gainera gertatutakoa. Eta Madrildik, gurekin dugu jarraian, Inigo Aduriz kazetari, arratsaldeon Inigo. Arratsaldeon oian. Aipatu dugu, gai hau, ikusi dugu, hainbat edabideetan nola tratatua izan den, eta ikusi dugu baita gai honek, Estatu Espainiarko edabideetan ze oihartzun urria izan duen, oihartzunek izan badu. Hain zuzen ere hori komentatu behar dizun, ze bueno, xabatik saiatu naiz eta nahiko zaila suertatu zait honen inguruan informazioa aurkitzea, ez? Egia da, ABCren portador ikusi genuela eta, euskal komunikabideek nahiko ondo okurritu dutela eta baita, zuen telebistak eta barrez, baina Espainiako komunikabideek egia da ez dugula gai honetan asko erreparatu, ez? Eta, gainera, niretzako deigarria iruditu zait, kasu honek eragin duen isiltasuna, ez? Bai gobernuaren aldetik, hain zuzen ere, gerra zikina burutu zuen PSOE horren oraingo ordezkarien eskutik, baita ere, PSOE horren bazkide den Unidas Podemosen aldetik, eta baita ere oposizioaren aldetik, ez? Askotan, oposizioak terrorismoa erabili du, hain zuzen ere, etaren terrorismoa erabili du, PSOEren eta gobernuaren kontra egiteko, baino kasu honetan ez du ezer esan, ez? Ez du esplikaziorik eskatu eta bar, ez? Eta hori, ez? Gaur, nik uste gaur goizen, Jon Iñarritu komentatzen zuela, askotan egia, justizia eta erreparazioa eskatzen dutenek, kasu honetan isilik daudela, ez? Eta oso deigarria da. Gobernuan ez PSOEren aldetik, ez Podemosen aldetik ez da erreakziorik izan. Gobernuari erreparatuta, gobernutik irten den lege bat ere aipatuko dugu, azken egunotan zer esan handia ematen ari dena, etxebizitzaren legea da. Halako gai guztietan gertatzen den moduan Podemos eta PSOEren artean hor gatazka edo tentsioak edo egon dira gai honekin ere, azkenean irten da, eta ia harritzekoa ere bada Podemoseko ordezkariak ikustea, horrenbesteko harrotasunez legea aurkezten ze jabe txikitzat jotzen ditu, 10 etxebizitzara arte dituztenak, eta oso neurri nolabait esateko ez dela kanpainan mahai gainean jartzen zuten alegia Podemoserik. Bai, eta batez ere aurreko astean, PA mugimenduaren eta etxebizitzaren eskubidearen aldeko antolakuntzak eta erakundeek lege proposamen bat aurkeztu zutelako diputatuen kongresuan eta lege proposamen hori Unidas Podemosek ere sinatu zuelako, ez?
eta bai oso deigarria da alde batetik alokairuen prezioaren finkatze hori ez dela nahita nahiezkoa izango, egia da momentu zirriborra baten inguruan ari garela, ez dugula legea zehatz-mehatz ezagutzen, baina badirudi alokairuen prezioaren murritze hori edo kontrol hori ez dela izango derrigorrezkoa, eta administrazio bakoitzak erabakiko duela zer egin, hori ez da bat ere Unidas Podemoseko orain arte defendatu duena, eta ez da ere etxebizitzaren eskubidearen aldeko erakundek defendatu dutena, eta gero bestalde ere deigarria iruditu zitzaion Unidas Podemoseko alde horri, PSOEk iragarritako diru laguntza zuzen hori, hain zuzen ere gaztei alokairua ordaintzeko ia 250 euroko diru laguntza hori, ez? Ze, askotan diru laguntza hauek ez direlako oso ondo ikusi, etxe bizitzaren alde egiten duten erakundeen aldetik, ez? Edo elkarteen aldetik, ez? Ze azkenean askotan gertatu izan da, eta Zapateroren garaienari gertatu zen, horrelako diru laguntza bat ematen denean, maizterrek egintzat ematen dutela diru hori, eta are gehiago igotzen dutela, alokairuaren prezio hori. Eta, Unidas Podemosek zirudien hau etzekiela, hau PSOEren aldeko erabaki bat izan dela, eta horri ikusten ditugu zeintzuk diren beraien arteko talkak, ez? Eta, nik uste konklusio bezala esan dezakegula, edo hau ere esaten dutela erakunde eta elkarteek, aurrera pauso bat izan daitekeela, baina pauso asko eman behar direla, ez? Elkarte hauek esaten dute adibidez, alokairuen prezioa automatikoki finkatu behar izango litzatekeela estatu mailan, eta ez administrazio bakoitzak erabakitzeaz, badirudi gainera PPko administrazio guztiek esan dutela ez dutela hau aplikatuko, beraz ez luke honek estatu mailako lurralde oso handi batean ez luke eraginik izango, eta baita ere, mai gainean jartzen dute elkarte hauek, puztuta duen prezioen beherakada orokorra izan beharko litzatekeela, eta ez bakarrik 10 etxe bizitza baino gehiago dituzten jabeen etxeetan, ez? Baizik eta orokorra izan beharko litzatekeela jeitsiera hori, batez ere, pentsiodun horrela ditzen dira, zonalde horietan, ez? Eta zonalde hauetaz asko dakigu bai Madrilen eta baita Euskal Herrian ere. Ederki baino Baduriz, eskerrik asko gaur ere gurekin izateagatik eta gai hauek gure erakartzagatik. Mi esker Gabon. Tira, lehenik eta bain lehenengo gai horri erreparatuko diogu, aste honetan egin baita publiko, 89an HBL bidalitako gutun bomba horien atzean, estatu aparatuak daudela, Korkueraren izena ere agertu da, dagoeneko? Bai. Ni horretakoa naiz, ez, eta oso ondo gogoratzen dut, aurra nintzela gertatutakoa, ez. Nola lertu zitzaion mutil gazte horri bomba, eta irudi hori hiltzatuta geratu zitzaigun, bere oinetakoen irudi hori, odolez eta bar, ez. Eta, momentu hartan, herri osoak zekien norri izan zan, ze gertatu zan, gero funeralak egin zirenean etorri ziren, goinitirapu etorri zan, eta izugarria pasazan, izan zan, zera bat ez. Baina egia da ez dagoela justiziarik segun eta zein dan biktima, ez, hori oso nabarmena daukagu, eta horratzean dagoen larriena ez da bakarrik injustizia ikaragarri baten aurrean gaudela, baizik gauzak horrela egitea dela modurik errazena eta azkarrena etorkizunean gainditu nahi ditugun egoerak gertatzeko, ezta? Eta garbi dago, badagoela alde bat gatazka honetan, ez duena inondik ere inolako pausorik eman nahi, besteari etengabe exigitzen diona, eta norberak eman nahi ez duena, pentsatzen duelako impunitate osoa daukala nahi duena egiteko. Atera den informazio hori, nik esate zute horeretan, errenterian, inor ez dela harritu. Roldan ere ez harritu, zebere garaian esan zuen, Roldanek. Nik uste dut, ekintza
Larria da, baina genekien nondik zetorren, baina erreakzio ezak zentzu honetan are larriagoak izan dira. Gainera, ezkerreko gobernu bat, edo ustez ezkerreko gobernu bat daukagunean, eta ezkerreko gobernu horrek esaten duenean... Ezkerreko gobernu bat. Bai. Eta ezkerreko gobernu horrek esaten duenean, estatuaren demokratizazioa duela helburu. Behintzat ezkerreko gobernu horren alderdi jakin batek. Eta hortik ere ez da erreakziorik etorri. Eta Jonek esan duen azpimarratu behar nuen. Hau da, ari gara hitz egiten involuzio autoritarioaz, estatuaren involuzio autoritarioaz, eta estatuaren barruan dauden elementu fascista edo elementu atzerako, ez bai polizia izan daitekena, bai militarrak izan daitezkenak, edo bestelako deep state izeneko horiek. Ze mezu helarazten da, horrelako berri baten aurrean, estatuak ofizioz ez badu ez zer egiten. Ze mezu helarazten diegu, ez? Elementu horiei. Azkenean, hau egitea doainik ateratzen dela, eta hau egitea efektiboa dela disidentzia politiko hori eta disidentzia sozial hori zigortzeko. Eta gero badago beste afera bat, Aian Euskal Herrian, bigarren plano batean garatu dena, hau izan delako albiste nagusiena, baina da Margarita Roblesen afera guztia, gaur egun defentsa ministra dana, eta, kaleratutako berri horiek diote, errege etxeari nola ematen zizkion, dirua, kaxen edo dirua eskuz, azkenean zeinu guztiak edo pista guztiak ezabatzeko. Eta gainera daukagu beste elementu bat, eta oso gutxi hitz egiten da horretaz. Eta da, gobernu honek hartu zuela konpromisoa sekretu ofizialen legea atzera botatzeko, beste lege berri bat egiteko, lege hori frankismotik dator, eta ez dut esango lehentasuna ez da, argi dago, baina ez dakit ere horri buelta emateko bokazio asko dutenik. Orduan, baditugu elementu ezberdinak, norabide berdinean apuntatzen dutenak, eta ikusi dezakegu gobernu bat egon edo bestea, estatu Espainiarrean, egiturazko gauza batzuk daudela, eta horiek ez direla aldatzen, nola nahi. Nik denan ez nuke gutxi itxiko, gobernu bat egon edo bestea, nik uste desberdintasunak, igual ez ezagututakoak, baizik ezagutu ditzakegunak, aurrera begira ezagutu ditzakegun gobernuak, ez da? Zeren, deep state hori aipatu duzu, eta egia da mugimenduak daudela, plano ezberdinetan, badago estatu judizial bat, badago estatu polizial bat, badago estatu mediatiko bat, badago estatu ekonomiko bat, badago estatuaren botere faktikoak, ez da, zeinak mugimenduak egiten ari diren, nolait deslegitimatzeko momentu honetan egon daiteken gobernua, hor egon daitezken indar harremanak, etorkizunean, inkluso demokrazia liberalaren demokrazia hitz hori gero eta zerago berago usteko. Hori ere ulertuta ikusi behar dugula. Mitterrandek esan zuen, iritsi zenean Eliseora, ez da berak oso ezkerreko oso programa aurrerako eta ausart batekin iritsi zena, eta berak esan zuen, eseri zenean bere zuzendari guztiekin esan ziotela esaldi bat, eta zen ezin da. Ezin da. Hau eta hau ezin da egin. Eta hori ere, gobernu batek bere aurrean ezagutzen du, eta lehen kamaraz kanpo komentatzen genuen gauza bat, hori gainditzen da, bai gobernuan lan eginda, baina baita kalean mugimendu egonda. Bi elementuak egonda, bestela ez dago modurik aldatu behar diren gauzak aldatzeko, eta egia da, batzuetan gobernua izan da ere, ez daukazu aukerarik, ze interes eduki dezake. Momentu honetan ezkerreko gobernu batek, badekienean jokatzen ari dela enbeste gauza, hainbat erreforma ez egiteko, zergatik ez ditu egiten. Ezin duelako. Eta gogorra horrela esatea, ezin du. Bi horretara ni joan, hau da, ezkerraren aldetik badago kontzepzio bat non esaten den estatuak ez duela botere guztia, ez? Botera beste leku batzuetan dagoela, baina uste du falta dela beste kontzepzio bat, eta da, estatua ez dela bat eta bakarra. Estatu asko daudela, eta horretara ninduan, hau da, joera struktural batzuk badaudela mai gainean, eta horiek ez direla kontrolatzen, edo batzuk jakin batzuk kontrolatzen dituztela, eta gero dagoela gobernua bere muga guztiekin, eta bere, neurri, hartu ezin dituen neurri guztiekin. Gaiz aldatuko dugu jarraian, eta astelenean gertatutako afera bati erreparatuko diogu, mundu osoan eragina izan zuena gainera. Izan ere, 6 ordu baino gehiagoz Facebook, WhatsApp eta Instagram hirurak batera erorita egon ziren, alegia ezin ziren erabili, hiruak Facebookenak dira, hortik hiruak aldi berean
Erori izana, milioika pertsona zerbitzurik gabe usteaz gain, milioika dolarreko galerak ere eragin zizkion astelehenean gertatutakoak Facebooki. 6 orduz ez da ohikoa, halako zerbait gertatzea, gertatu hori da, gertatu izan du da, agian hobe esan da, baina pare bat ordutik ez da pasatzen normalean. Kasu honetan 6 ordukoa izan zen, 50.000 erpin dituen gaia da, baina ez dugu horretarako inolako denborarik, beraz labur xamar aztertu beharko genuke. Ados, indirektuak esan diguzbaz, luze xamar ibili garela horren arte, ez da? Ez daukagula luze xamar jarduteko betarik. Bale, ulertuan, niretzat gauza asko azpimarratu daitezken, niretzat bat azpimarratuko nuke, eta da Facebook eta 6 orduz gerituta egoteak sortu dituen ondorioak adierazten dute zendan gure, lehen buru jabetza epatu da, zendan gure buru jabetza digitala. Momentu honetan, kolonia digital bat gara, kolonia digital bat, ez Euskal Herrian bakarrik, baizik Europa bere osotasunean, Errusia kenduta, noski, kolonia digital bat gara, eta horrek hausnarketa sakon batera eraman beharko dintuzke ez da. Ni titular bat esateko berdin askotan hitz egiten dugu burujabetzaz eta agerikoa den burujabetza urraketa horietaz, baina guzti daukagu mugikor bat eskuartean eta ez gara konturatzen nola erabiltzen ditugun plataforma batzuk, baina plataforma horiek ere elikatzen ditugun eta aberasten ditugun gure datuekin, gu ere produkzio baliabide bilakatu gara, gu ere produktore bilakatu gara. Eta amaitzeko agian anekdota bat, ze jende asko pasatzen WhatsAppetik Telegramera, gau horretan, ez, hitz egiten jarraitzeko, eta asko uste dute Telegram dela Putinen asmakizun bat, eta guztiz kontrakoa, Telegramen jabea da Putinen kontra dagoen pertsona bat, orduan, ez dezatela pentsa Errusiaren menpe daudela oiek guztiak. Alternatibak bilatze aldera, Telegram ipatu dugu, gehiago ere badira, Signal ere bada, eta bestere batzuk ere ezagutuko dituzu agian. Bai, eta hor, badago paradoxa bat ez hau da, deszentralitatea bilatzen duen mundu batean, burujabetza pertsonala bilatzen duen mundu batean, datuak guztiz zentralizatuta daude, edukiontzi gigante batzuetan, edukiontzi handi batzuetan, eta puntu konkretu batzuetan, munduko puntu konkretu batzuetan, orduan, ja burujabetzaren ikuspegita batetik ere, goazen telekomunikazioek ere deszentralizatzera eta boterea banatzera. Ba, hori da neoliberalismoaren gezurra handie hori, ez? Askatasun individuala da bere promesa handiena, baina azkenean bukatzen du autoritarismo erabateko batean, ez da? Eta sare sozialen gaian ere ikusten du. Oroar, digitalizazioaren gaian oroar oso ondo ikusten dugu hori. Ederki onaino, gaurkoa, Mikel Alvarez eta Jon Ansa, eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik eta hurren arte. Eta orain jarraian, gaizera bat aldatuko dugu, izan ere gaur arratsaldean prentsaurrekoa eskaini du EH Bilduk, azarora begira egingo duten mobilizazio bat dela eta. Hortxe irudietan ikusten ari gara mobilizazio hori, azaroaren 20an, egingo da mobilizazioa, konpromisoa, aske eta berdinen Euskal Herria lemapean. Eta honi buruz hitz egiteko gurekin dugu pantailaren bestaldean Olaia Duarte. Arratsaldeon, Olaia. Bai, kaixo, Gabon. Aipatu dugu lema, konpromisoa, aske eta berdinen Euskal Herria. Eslogan hori izango du EH Bilduk azaroaren 20an egingo duen mobilizazio horrek. Bai, horrela da. Eslogan horrekin gauza asko adierazi nahi ditugu. Zuk esan bezala ez da manifestazio bat izango, mobilizazio bat eta hitz egiten ari gara, ze, azkeneko hilabeteetan guztiak egon gara desmobilizatuta alde batetik, ez? Etxean gelditu gara, horrela egin behar genuelako, baino pandemiaren ondorioetako bat ere izan da desmobilizatzea hainbat mugimendu edo behintzat presentzialtasunak ematen duen gertutasun horrekin inertzia batzuk moteltzea edo amaitzea, ez? Egun nahi daguna da azaroaren 20an aprobetxatzea berriro jendea elkartzeko, elkar ikutzeko, elkar sentitzeko eta Bilboko kaleak hartzeko hainbat eskubide aldarrikatzeko. Aukeratutako data ere ez da kasualidadea eta data horrekin eta bertara eramango ditugun reklamazioekin adierazi nahi duguna da fase berri bat hasi behar dugula. Normalitate berria den hori
gure erara egin nahi dugula Euskal Herrian, eta bueno, guretzat jai bat izango da egun hori. Puntu azpimarratu nahi izan dituzue, hortxe ikusi zaitugu prentsaurrekoan bertan, nazio librea, justua, feminista, ekologista, antifasista, euskalduna eta baketsua nahi duzuela. Bai, hori da, esaten nizun bezala, lehenengo datatik hasita adierazi nahi dugu guretzako transizio bat beharrezkoa dela, bai bakegintzan, bai gatazkaren konponbidean, bai feminismoan, eta orokorrean hainbat eskubide berreskuratzeko beharra dugula adierazi nahi dugu, eta zuk aipatutako eslogan horiek horrekin erlazionatuta daude. Azaroak 20an dakigun bezala Franco hil egin zen, baina aldi berean ere Santi Boguart eta Fermin eta Josu Muguruza ere hil egin zituzten egun horretan, ez? Eta guretzako hori erlazionatuta dago mobilizazioaren deialdiarekin, ze esaten da Franco hil egin zela, baina gure ustez frankismoa ez zen berarekin hil. Batez ere, Espainiako estatuko aparato judizialetan, ekonomikoetan eta boteregunetan gure ustez egunero ikusten dugun bezala. Eta beraz, egun horretan goizean Josu eta Santi oroitzen hasiko gara, eta gero, arratsaldean bazuk esandako gaiei helduko diogu, bai feminismoa, ekologismoa, gure kultura, hizkuntza, euskera, nola ez, eta eskubide sozialak, ez, batez ere. Badirudi pandemia atzean uzten ari garela, neurriek ere hori iradokitzen dute, eta nolabait ere hortik ere badu honek, ezta? Pandemian zehar ezkutatuta ez, baina bai bilduta etxean, naiz eta mobilizazio asko egon diren, eta sariak ere osatu diren, baina nolabait ere bai bere baitara bilduta egon behar izan duen jendarte bat berriz ere nolabait kalera ateratzea ez, berriz piztea, berriz aktibatzea. Bai, azkeneko hilabeteetan esan bezala, etxean egon gara, elkarrikutu gabe, distantzia horiek mantenduz, eta horrek ere gure ustez gizartea pixkat apaldu egin du edo eskubideak aldarrikatzeko grina hori azkeneko urteetan adibidez pensionisten aldetik eta mugimendu feministaren aldetik edo mugimendu ekologistaren aldetik hain ohikoak ziren aldarrikapenak, deialdi masiboak eta moteldu egin dira, gelditu egin dira, horrela hala beharrez izan delako, eta horrek eragin badu gizartean, eta pentsatzen dugu eskubide batzuk hor ditugula, baina zoritxarrez galtzen ari ditugu, ez? Ikusi ditugu ze murrizketa sozial eman diren azkeneko hilabeteetan, eta ematen ari dira, eta emango dira. Ikusi dugu zaintza ereduaren porrota, esate baterako Gipuzkoan azkeneko egunetako albisteak oso kezkagarriak dira. Ikusi dugu ze prekaritate maila dagoen, ez? Euskal Herrian, lan arloan, Eusko Jaurlaritzako pobreziaren datuak azkeneko inkestan esaten dute ere, geroz eta jende gehiago, familia gehiago daudela pobrezia egoera izateko arriskuan, eta guretzako pandemiak areagotu egin ditu mahai gainean zeuden arazo eta realitate estruktural horiek, eta ezin dugu normaltzat hartu, orain etengabe esaten den nueva normalidad, normalitate berri hori guretzako horrelako egoerak ezin ditugu normaltzat hartu, beste eredu batzuk beharrezkoak dira, berriro kaleak hartu behar ditugu, jende aktibatu behar da, elkar ikusi, elkar zaindu behar dugu eta horretarako aprobetxatu nahi dugu azaroaren 20an eta hortik aurrera etorriko diren beste egun eta momentuetan, ez? Ederki Olaia Duarte, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik. Zuei, mila esker Gabon. Eta onaino gaurko saioa gu beti bezala, bihar itzuliko gara, iluntzeko 9:00 laurden gutxietatik, gaueko 10:00 bitartean, egunak emandako gakoak zuei helarazten saiatzeko. Alaban, bihar arte, eta ondo izan.